Eta, hau, ilea, soka flotatzeko musika egiten du. Baina, bibolina ere, atxamarrak egiten du musika. Eta hau esaten da? Pizzicato. Pizzicato da italianos, vale? Gaztelaniaz izango da pellizcar. Pellizcar badakizu zer den, pellizko bat? Bai. Pues hori egiten dugu sokarekin. Esto lo hacemos así. Nosotros lo hacemos así. Bueno, isilik, egon behar duzu, Lin eta keto beti dira daude kantatzen. Oso alaiak dira eta kantatzen. Eta bibolinak kantatzen dira horrela. Eta ez du ezagutzen aita, Baina guk lagunduko digute. Bale? Lino eta Ketoren aita bilatzeko. A ber, Lino eta Keto ez dute ezagutzen zure aita. Nola izango da Lino eta Ketoren aita? Hau bezalakoa, ezta? A ber, zer bilatu behar dugu? Instrumentu bat? Egurrezko? Zenbat korda behar dute? Lau korda. Eta? Zer eduki behar da? Un palo. Un arco. Arko bat. Orduan. Herri batera joan behar dugu. Lino eta Ketorekin, ezta? Eta bidetik musika bat egingo dugu. Agian elefantea dago hemen, Edo kokodrilo. Es que hace así. A ver, zer da hau? Yo tengo acordeoia. Oso ondo. Eta akordeoia? Yo tengo una así. Bai. Tenemos que buscar un violín. Bilatu behar dugu aitaren. Lino eta bibolinaren aita. Hau? Bibolina itxura dauka? Bere aita ez da orduan, ezta? Yo ya sé esto. Eta nola egiten du musika orduan? Akordeoia. Eta hori dira bajoak. Akompainamiento egiteko. Bale? Bueno, nik ez dakit akordeoia jotzen, baina saiatzen dut. Orain txikia. Txikia, gero handia. Eta hemen zer aurkituko. Zer da hau? Clarinete. Apurtuta dago? Clarinete. A ber, ikusten dugu. Clarinete. A ber.
Zer dago? Klarinete? Baina klarinete apurtuta dago? Ah, ez, konpondu behar dugu? Que tenemos que ponerla Ah, apurtu bat da. como calamardo. Calamardo, hori. Como calamardo tentáculos que toman. Eta klarinetea? Daukazuka? Eta arko ere ez, ezta? Orduan nola egiten du musika klarinetea? Pues airearekin. Ah, airearekin. Giltza, musika ateratzen da. Kalamardo bezala, ezta? Nik ez dakit jotzen, Baina, hau ez da bere aita, ezta? Orduan... Ellos sí sé. Bere aita da? Ez dauka arko. Ez dauka efe hauek. Eta ez dauka puente bat. Hau da un puente bat. Eta zenbat korda dauka. Kontatu, a ber. Zer korda. Orduan ez da. Zer instrumentu falta zaigu? Klarinetea bezala? Apurtuta dago. Ez dago apurtuta? Ah, konpondu behar dugu puzzle bezala. Berri, eta hau nola da? El otro. Hemen? No, bai, hemen. el otro Eta? va de ahí. Hau, hemen. Para tocar. Nola jotzen da flauta? Yo ya sé. Haizea zulo honetatik izartzen da? Porque Nik ez dakit, Dale, Oso zaila da, Mira, tocas eso y eso es así. Eta hau zer dira? Klarinetea bezala, zer dauka klarinete? Giltzak. Bale, hau ez dira giltzak. Haizea, zer? Arko, Ondo gaude, ezta? Sí, Bere aita arko. Ah, violontzelo, Sí, como la flauta,
zubia dauka, puentea hemen, eta F-ak dauzka. Ordua, aurkitzen dugu ja bere aita, azkenean. Jarri nahi duzu nola? Baina... Eta da, ahotsa. Ahotsa instrumentu bat da, ez da? Kantanteak egiten du musika ahotsa.